etxe, anai-arreba, ama, seme eta du, eraso horiei beste mundua berriz, berriko bizia. Jaunak esana. Eskerra zuri, jauna. Gauko bigarren irakurgaian, entzun dugu, nola esaten zaigun jainkoaren hitza. Sarkorra dela, hau da, gure ezurretaraino ailetzen dela jainkoaren hitza. Jainkoaren hitzak gutako bakoitzari hitz egiten gaitio. Eta gainera, bizirik dagoen hitza da. Hau da, ez dago dela 2000 urte, 3000 urte, esan dago zerbait, eta nola bakialako jakin pixka daukena edo interesgarri izan daitekena. Baizik eta bizirik dagoen hitz bat da, eta gutako bakoitzari pertsonaki hitz egiten diona. Eta horregatik ere egokitu egiten da. Ez daiteke aldatu, berbera dela, baina egokituta garai bakoitzean, pertsona bakoitzaren egoera, kultura edo testuinguru kulturalean jainkoaren hitza egokitu egiten da bakoitzari mintzatzen da zaio jainkoa bere hitzaren bidez. Eta gaurko ebangelio honetan, hain zuzen ere, halako Jesusen bizitzako pasarte bat entzun dugu. Gerturatu zitzaion gazte bat, bera maixu bezala ikusten zuen gazte bat, eta gainera berari jarraitzeko irrika zeukena. Eta esan zion, zer egin behar dut, zeruko erreinua irabazteko. Jesusen erantzuna, edo horren erantzuna izan zen, kumplitu amarraginduak. Eta esan zion hori ja, espanotik txikitatik kumplitzen ditutik amarraginduak. Ordu, badago beste zerbait egiten zaizuna. Saldu ez guztia, behar txuri eman eta jarraitu dut. Baina, esaten dugu evangelistak, oso aberatsatzen da eta atzeratu egin zela horrekin. Baina, aldi berean ere esaten dugu triste joan zera. Hain zuzen ere hori Jesusek esaten ditu hitz hauek eta beti ez dezakegu evangeliko pasarte txiki bat hartu gaineko guztia kontutan hartu gabe. Modu zuzenean interpretatua izateko evangeliko pasarte bat ezinbestekoa da bere orokortasunean modu koherentean ulertu behar izatea. Gainikoan, ulertu dezake, muska txiki bat, bestean kontra, edo modu ezberdin batean, eta modu hortan ez ginen behar bezala interpretatuko edo ulertuko Jesusek guri eragaz nahi digun mezua. Horregatik, esaten dugu, errealitatean, ondasunetan ustea dutenek, bai zaila dutela, zerua sartzeko. Eta ejemplu bat, oso ejemplu orientala, oso leku hartakoa jartzen du. Erresagoa da, gamilu bat, jostoraz burutik sartzea, aberats bat, edo bere ustea, ondasunetan duen norbait, zeruan sartzea baino. Oso ejemplu orientala gamilu batekin, eta gango testu inguruan oso ibartzen dugukoa, esaten ezakit, bere hizkuntza esan duzun elarrioz, behar da alako espresioa ezagut elarrioz, du alako espresioa egon da seguru asko, baina gogo horren esaten du Jesusek zaila ezako zaila. Ez dezakegu ulertu Jesusek ikara sentiarazti nahikoa egin bezala, hori ezkalditzateke koherente izango, berak bere erronkia eta kontatutako parabola guztiak eta jainkoaren maitasuna eta beti bakatzeko prestatua eta guzti horrekin ez ditzateke koherente izango ulertzea Jesusen hemen bildurra edo ikara sentiarazi nahi baditu bezala. Baizik eta batzutan Jesusek nolako du zorotzagoan edo zuzenagoan hitz egiten duelarik izaten da zerbait azpimarratu nahi duelako. Eta kasu honetan azpimarratu nahi du Jesusek materialismoan edo ondasun goze hutsean bizi baldin bagera zerutik urruntzen ari gara. Eta ez digu horrek mesedetik egiten ez da mundu horretan ere. Ondasun gozeak ez dio mesedetik egiten gizakiari. Horrek eramaten du egoismo batera, itxuan mundu dago gozera gelditzera, baina
Honen bitartez, honekin eta honetan, zuria eta jangoikoa guzti hori, Espiritu Santuarekin batean, ospe eta gaitza guztiak, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu eta gutxiegi jarraituz, bildu gabe esan dezagun, gure aita zerrika zera, santu izan beti zure izena, etorri zure errekoa, egin beti zure naia zerua zela gurean ere, emaien duzua gure biaia, barkatu gure zezak, guk ere gure zoine, barkatzen diren izteko, eta ez guten natrian, baina eta gaitzen zuen izetik, atera gaitzen zuen jauna gaitzen guztietatik, eman duzu pakea gure egotan, zure lortu eskarrikarutik garri izan zen, eta eskuanetan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesus Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain dela. Jesus Kristo gure jauna zure salba apostoluen pakea zuen zuen nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa depozena, eman duzu elizaren pakea, eman batasuna. Errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Zure espirituarekin. Nahi duzuen pakea ekarri. Jangoikoaren gintotxa, zuk zen dizu, zorrenatua, karrokia. Jangoikoaren gintotxa, zuk zen dizu, zorrenatua, Una hemen jangoikoaren gintotxa, munduko pekatuak entzen, eta zorion sua jaunaren ditua.
Martina, Candida, Jose Antoni, Emi, Leonardo, Maria Pilar Oton, eta baita ere Joseba. Gogoan hartuz, erresko osoa errazatuko. Beti betiko zoriona, gure igeri eman jauna. Betiko argizabalean, zure argiak argitza. Qui eleison, Christ eleison, Qui eleison, gure eta